Errenteiko paisan 9 urte jardun lanean. Gero beste enpresa batean, soldadore, eta jute zian, noizbeinka, Rezolan, Añorgan, eta han amientoko piezak eraman jatzute. Paisan demostrauta do urtetan, amiento asko erabiltze zala, hango automobiletago volanteak, aia elijatuz, eta osalaneko zerrendan sartuzun, osalanek onartuz ez, eta seguro sozialek esaten du, ez daula probauta. Amientoki jarruntzela eta ukatu iten dute. Orduan, uste dugu ez dela onargarria, eta epaiketa gaur dago, espero dugu lan gaixotasuna rekonozitzea eta inkapaziaz absolutua lortzea. Hoxe da gure borroka. Azken finean, askotan esaten dugu, eta orain laster Europatik lan gaixotasun zerrenda berria etorriko da, baina seguro sozialak hor jartzen badu oztopo osoak ukatuz. Guk espero dugu prueba guzik hor daude, eta epaia hontan ez dugu olako notizi txarrik, eta espero dugu onartzea. Eta horren ondoren, etorriko dira gero kalte ordainak eta errekargoak, baina aurreneko gauza da lan gaixotasuna rekonozitzea eta prestazioiek lortzea.